Bueno, sari bat uste dut beti esker honez hartu behar dela, ezta? Eta Nikolaxe hartu izan dut eta aitortzen dut lotxa pizka batekin ere bai, zeren eta zeure burua ikusten duzunean nire kasuan bezala beti beste batzuekin lanean ibili izan dela eta bar, eta zu bereiztean, ba esaten duzu, ba ez duzula beste baino gehiago gutxienez ez duzula merezi. Baina, bueno, uste dut sari konpartitu bat izango dela, bai nire belaunaldiarekin, bai nire taldekideekin, eta taldekide asko ditut, jakinen bertan zesanik ez, egunkarian izan dituenak, elkarren dauzkadanak, eta euskaltzen dian, eta, bueno, ba, nik uste guzti hoien artean banatuko dudala sari hau. Martin Ugalde parkea aukeratu nuen, niretzako ba, balio simboliko handia duelako, eta simbolikoa bakarrik ez, baizik errealitate benetan indartsu bat delako, berez, baina izan, gehiago ere, handiago ere izan daitekelako. Eta Martinek, ba, alde batetik Martin bera gogoratzen dit, gero bestetik gogoratzen dit parkea, zera, egunkaria, kultur gunea da, eta herri ekimenak egindako gunea da. Eta geuk geure indar soilez egindakoa da. Eta uste dut, etorkizunari begira, beti instituzioen dependentzian egun partez ba, olako azpiegiturak eta egitura sortuko bagenitu ba, beste oilar bat egokuri gukela.